azken minutuan lortutakoak badauka zerbait berezi, ez? Bai, noski, badu berezitasuna, azkenean hori da lortu duguna, ez? Garaipena, horretarako etorri gara, kamiseta hau defendatzera eta garaipena lortzera, ez? Eta ikusita nola joan den partida eta ikusita aurkariaren maila nolakoa izan den, merezitako garaipena eta landutakoa batez ere, ez? Bai, ondo hasi zarete, bat eta hutsekoa etorri da, baina Costa Ricak lehiatzeko asmoa agertu du eta neurketa parekatzeaz gain, bigarren zatian ez dutu egin du, eh? Ez dutu egin du, bai, gauzak zail jarri dizkigu, bigarren zatian batez ere. Nahiz eta nik uste dute taldeak ere momentu oro aurpegia atera dion partidari eta mantendu gara partidan denbora osoan. Eta azkenan ere aukera polit batzuk izan ditugu azken txanpan eta lortu dugu hor bita batekoa jartzea eta partida borobiltzeko garaipen polita. Beste esperientzia bat Euskal Selekzioarekin, gaurkoan Ipuruan, Peña armaiak egutzik egon direla, ez? Hori da pena, ez? Azkenean badakigu Euskal Selekzioak mugitzen duen jende andana eta jendeak nola babesten duen selekzio hau, maite dugu selekzioa eta zaleen babesa eta berotasun hori beti somatu izan da, ez? Eta garai hauetan zaletuak hemen ez izatea pena handia guretzako noski.